Errege Zorria. Zuazo 1593 urtean errege bat zegoen. Errege hori Zorria zeritzu, eta zergatik ere aurkituko duzue. Dena hasi zen jauregiko gela batean. Hor erregina eta lau hitz egiten ari ziren. Eguna joan eta egunak etorri ezbeharra heldu zen, erresuma zoriontsu honetara.
dagoen asmatzen duena, bizkar gainean eraman dezaken urre guztia emango dio. Asmatzen ez badu, bere ondasunan erdia eman beharko dit. Jupi! Apustua da! Zer aurrez! Ostrik bat zerrezuneko bidea gozila, erregea kartutako gozoa zabalori. Zente artean superentzule, superjapani eta superindatzu daude. Lortuko zenute gure hiru lagun berriek erregearen trukoa asmatzen? Ikus dezagun. Zergatik zuzena duzu? Esan dirik ez, jaurigiko beran erregina erregia eta alaba dute. Alaba danbora joeta joa dira. Erregia diru mordoa erabeten duela esaten duela izan. Entzun ondo, bere da eskube dugu berrien bat. Zer gabiltza, ez dugu ezer lortuko. Nola ez, eman xik, ikusiko duzue. Zer ari dira? Zaudei xirik? Zer ezaten dute? Jupi, gure gordua guretzat izango da. Hori besterik ez, zer gehiago? Jaurek, da, Alaba danborako ari da, eta erregiak eta bere danbora zore laguz egina dagoela. Jaja, zorri laguz erreta, Bai, zorri laguz. Zorri laguz. Berriz jauregian gaude. Ondakago gure erregea jendeari bidua kentzen. Baina... Ez duzue asmatu. Orain zuen ondasun energia eman beharko ditazuen. Itxoin erregeretze balingua prozesuesa.
Ezekin superilatzu naizela,